Andoniren aurkezpenaren ondoren edo txapel orokorraren ondoren berak esan bezala, orain sartuko gara gure garaia ulertzeko eta krisien ezaugarritzearen inguruko mai inguru batean, Xabi galdetu duenez eta konfiantzan gaudenez, mai inguru honen izena da, itotzen gaituzten krisiak eta arnasa ematen diguten zareak, eta hain zuzen ere, izenburu horrek pixka bat adierazten du, mai inguruan ondik kokatu dugun, ez, edo mai inguru horren zergatia non dagoen. Noski arituko garela pandemiari buruz, baina, bueno, ezinbestean eragin duelako gure bizitzan, ez, baina asmoak mai inguru honetan dauden kideekin elkartu nintzenean edo kontaktuan jarri ginenean izan zen, ba, pandemiaz harago joatea, ez, pandemia ez modu isolatuan ulertzea, baizik eta krisietaz hitz egitea eta krisi horiek hain zuzen ere ulertzen ditugulako, ez, badirela tendentzia batzuk edo logika batzuk urteetan badaramatzagunak, ez, eta hain zuzen ere pandemia edo osasun larrialdia nolabait esateagatik hor aterrizatu dela. Marina Garcesek askotan entzuko zenidaten, baina esan zuen pandemia eta etxeratzean hasi ginenean lehenengotarikoa izan zen esaten osasun larrialdia hau ez dela etorri ezerezera, baizik eta jada egiturak eta sozial, politiko, ekonomiko bat duen mundu batetara etorri dela eta beraz aurre egingo geniola tresna hoiekin, ikasiak ditugun tresna hoiekin eta ez beste batzuekin, ez zuela bere horretan asko aldatuko. Beraz, hortik abiatuta krisietaz hitz egingo dugu eta nahiko dugu urte luze hauetan, ez? Arian datozen logika hoietaz jardun eta pluralean jarri dugu, lehen Andonik komentatu duen bezala, hain zuzen ere ulertzen dugulako krisi ezberdinak elkar lotzen direla, sindemia hitza aipatu dugu eta Ana Galarragak ere, ez, askotan aipatzen du, ba, sindemia ez dela batuketa bat, baizik eta elkar lotzen eta sare konplexu bat osatzen dutela krisi ezberdinak eta horretarako hain zuzen ere gonbidatu ditugu mahai hau osatzen duten kideak eta bakoitzari eskatu diogu perspektiba batetik, ez, edo krisien eremu ezberdinak aztertzea. Eta gure asmoa behintzat saiatzea da elkar lotzen krisi horiek, ikuspegi horiek, ez, eta nolabait esateko bizio edo ikuspegi integral bat eskaintzea. Horrekin batera ere esatea kokalekuari dagokionez ikuspegi feministatik egingo dugula eta hori ere bazela guretzat erronka bat, horregaitik maila osatu dugu modu horretan ere eta hain zuzen ere uste dugulako ikuspegi feminista horrek emango digula sakontasuna erroetara joateko tresnak, baina baita ere iraultzeko, ez, eta alternatibak eraikitzeko praktika eta edukia. Bai, beraiekin hitz egiten egona itzenean, hirurek ere esan didate, eztabaidak botako dituztela, problematizatuko dituztela hainbat gauza, eta horrela hartzeko egingo diren hitzartzeak, eta ondoren izango dugu ba, galderetarako tartetxo bat, edo zuek ere hausnarketak eta komentariak partekatzeko konfiantzaz esan bezala. Maia osatzen dute Mirene Begiristain, EHUko irakaslea da, eta batez ere krisi ekologikotik, ez, egingo dizkigu bere hitzartzeak. Erdian dagoenak Hizkitza Gil de San Vicente da, bera sortuko nazio kontseiluko kidera, eta eskatu diogu ba, ikuspegi ekonomiko formal kakotxartean batetik egitea irakurketa, eta Miren Aranguren duzu da hau, Emagineko kidea, eta zaintza krisiaren ikuspegitik etortzeko esan diegu. Hau horrela, galderak planteatuko ditugu, solasaldi formatuan izateko, eta harinago izateko ere bai, eta hiru bloke ezberdinetan egingo dugu batetik. Ba, nola marrasten duen Euskal Herria, ez? Krisi hauek nola marrasten duten Euskal Herria, eta ze ezaugarritze berezi duen gure herriak. Bigarren partean erroetara edo logiketara joango gara eta azkenik, ba, izenburuak bigarren satian esaten duen bezala, arnasa hartzen uzten diguten edo laguntzen diguten sareetaz eta alternatibetaz galdetuko diegu. Hau esan da, lehenengo galdera igual kizkitza zuri,
ikuspegi, esan bezala, ikuspegi ekonomiko nolabait formal batetik begiratuz, ez? Badara matzagu urteak entzuten, bai, 2008ko krisia izan, krisi ekonomikoa, privatizaziorako joerak eman direla, digitalizazioa eta globalizazioak ere gure ekonomian eragina izango duela, baina baita ere tertziarizaziorako joerak, nola ikusten duzu urte hauetan marrastu dela Euskal Herria zentzu horretan? Ipa. Honekin edo bai. Vale. Bueno, lehenengo eta behin zakit barkamenak diran, seguruna hemen zaudeten asko que espero zenuten Yolanda Jubeto eta biztan da Yolanda Jubeto eta nire artean badagoela arrakala handi bat, bai ezagutzan, bai esperientzian, ez, esparruari dagokionean, ez? Ni ez naiz ekonomilaria eta ez daukate gaitasun tekniko formazio ez daukate. Egia da, bueno, ba esparru politikoan trebatua, feminismoan ere urteetan eta orduan bueno, badago hurbilpen bat gaiari, bai? Baina izango dituan gauzak eta gero nagusiki iratzarreko lagunak behartuta ere badagoelako ekonomia formalarekiko alako juju bat, ez? Badirudi ez ezkerreko sektoretan eta askotan pertsona normalak, ez? Militanteok estrategia politikoak egiten ditugu militanteok, ez? Alako gai baten inguruan teorizatzeko edo aritzeko beldurra eta paniko eszenikoa sortzen zaigu eta orduan bueno, beraiek ere pixka bultzatuta eta lagun batzuen ekarpenarekin animatu naiz etortzera, bai, baina bueno, nik aipatuko ditudan elementuak idoiak aipatu bezala badira, bueno, ideia batzuk, proposamen batzuk eta hemen zaudetenekin bueno, espero dut nik ere aberastea, bale, hori tirita lehenago, gero ez ezateko, hau ezen, espero benuna. Zeintzu diran krisiak edo zeintzu diren joera orokorrak, ez? Nik uste dut idoiak zuk aipatu duzu oso ongi, ez? Aipatu egin duzun sarreran eta nik horiek ziren hasieran azpimarratu nahi nituen lehenengo bi ideiak, ez? Askotan krisiek ispilu modukoak dira, ez? Eta edo krisiak ispilu modukoak dira eta jartzen gaituzten, bai jendarteak dituzten ahuldaden aurrean eta baita ere jendarteetan dauden joerak, dauden arrakalak, dauden kontraesanak edo ahuldaden aurrean, ez? Eta hori da maila batean pandemiarekin eta pandemia ostean sortutako testu inguru eta eztabaidekin gertatu egin dena, ez? Komunitatean, Euskal Herrian eta komunitate gisa ere, ditugun ahuldade struktural batzuk eta arrakal struktural batzuk ere, agerian gelditu egin dira, ez? Baina gero badago bigarren ideia bat eta nik uste dut oso importantea dela, Euskal Herria hartu daiteke, bueno, entitate bezala edo hartu daiteke komunitate bezala, baina pandemiak berak eragin duen krisiaren dimentsio sistemikoa ulertu egin behar da, ez? Pandemiak eta pandemia osteko testuingurua ez da modu berdin dinean bizitzen, ez, sisteman dauden bestelako, bueno, indarrarreman, indarkorrelazio, eta arrakalen araberan, Euskal Herria eta beste lurralde batzuen artean, eta Euskal Herriko zonalde ezberdinetan, ez. Orduan, nire ustez importantea da hori ulertzea, zeren ezberdin bizi izan da azkenengo krisi hau edo pandemiaren ondorioz eman den etenaldia edo azkartzea beste batzuentzat, baina segurazki ezberdina izango da ondorengo rekuperazioa, ez? Eta dagoeneko, bueno, ikusi dezakegu rekuperazio horretan agian sektore batzuk, agian lurralde batzuk, agian zerbitzu publiko potente eta kalitatezkoak dituzten esparru batzuk ahalko dute pandemia honetatik, bueno, egoera edo modu batean atera, baina beste batzuk
kolapsora jarraituko dute edo ibilbide horretan sakondu egingo dute modu batean edo bestean. Orduan, pandemiaren eragina ezberdina da, lurralden arabera, sektoren arabera, esparrua eta administrazioaren arabera, baina rekuperazioa modu politikoan ulertuta, ez, bai, ezberdina izango da, eta aurre ikusi dezakegu, ba, agian mendebaldeko Europa kapitalista honetan kolektibo batzuk eta ekonomia batzuk alko dira birkokatu, bai, baina ekonomia horren parte dauden beste sektore batzuk eta beste lurraldetako ekonomia batzuk zalantzari gabe, ba, ka forma izan dezakeen ibilbide horretan berantze joango dira zuzenean, ez? Hirugarren ideia da, nire ustez importantea da, eta hau da provokazio txiki bat, eta nire militantzia politikotik egiten dut, badugula alako ohitura agian ikuspegi ideologikotatik sistemaren aurpegi ezberdinak, sistema ulertuta sistema holistiko bezala, naiz eta gero horren barnean, ez, aldagai ezberdinak egon, batean edo bestean sakontzeko horren inguruko proposamenak izateko, ez, ideologikoki asko bai, baina askotan alako juju bat ematen digu Euskal Herriaren egitura ekonomikoaz, historia ekonomikoaz, edozein komunitateak, ez, erresilientzia ekonomikoa izateko, eta erresilientzia ekonomikoa da, ez, bere burua antolatzeko, eta bere beharrak, ez, banatzeko eta eraikitzeko, ez, produzitzeko duzun arkitektura administratiboa, arkitektura legeria, arkitektura hezkuntzaren ikuspegitik, osa duzun, ez, arkitektura politiko administratibo sozial guztia hortaz hitz egiteko, ez, osea badago halako juju bat, eta nik ezkatuko nuke, nik hor nahi dut jarri azentua momentu honetan, ez, pandemiak zerbait ezarri baldin badu, edo pandemia osteko eztabaidak eta testu inguruak eta pedagogiak ere zerbait ezarri baldin badu mai gainean da komunitateek bere beharrek antolatzeko behar dituzten estrategia sozioekonomiko integralen ezinbestekotasuna, ez? Ta hori Euskal Herriaz esan nahi du hitz egin behar dela Euskal Herriaren kokapen geoestrategikoetaz, bai? Gure klimaz, gure orografiaz, horrek esan nahi du Euskal Herrian hitz egin behar dela gure historia ekonomikoetaz eta ego Euskal Herriaren kasuan bai igual gerra zibila ostean eta gerra zibila aurretik ere, baina sektore industrial, oligarkia industrial batek markatutako politikaz eta izandako garapenaz, eta horre guztiak Euskal Herrian izan duen eraginak. Horrek esan nahi du Ipar Euskal Herrian hitz egin beharko litzatekeela, bigarren gerra mundialaren ostean, ez? Ipar Euskal Herriari egotzi zaion, ez? Leku ekonomiko eta sozialaren inguruan, eta horretatiz ikasi dugunaz, ez? Horrek esan nahi du ere, Euskal Herrian dauden administrazio ezberdinen arteko harremanetaz hitz egin behar dela, hezkuntzaz, unibertsitateaz, hitz egin behar da, gituraz, ez? Josebak esango zuenaz, ez dakite materiala dan, ez dakit zer dan, baina komunitate batek aurrera egiteko behar duen egitura eta planteamentu sozioekonomikoaz, ez? Eta nik horretaz ez utzi egingo, ez naizelako aditua, besteak beste horretaz, baina iruditzen zait ezkerrarentzat eta aldaketa sozial eta politikoa aspiratzen dugun sektorentzat ezinbesteko eztabaidak, hausnarketak eta tresna kontzeptualak ere hoiek badirela, ez? Eta batzutan arrazoi batengatik edo beste batengatik, nolabaiteko juju bat ematen digu estatu bezala irudikatzea gure burua, estatu bezala pentsatzea etorkizuna, eta estatu bezala pentsatzea bada elementu guzti hauetaz hitz egitea, ez? Hirugarren ideia bat aterrizatzen, ez? Egin duzun galdera horretan nire ustez, eta hau, bueno, pixka eta trebentziaz egingo dute, osea, gero badakit aterako direla ekarpenak eta ez, baina egungo egoera aztertzeko nire ustez eta segurazki zuek
gehiago sakonduko duzu horretan, ez? Baina egungo egoeraren joerak ekonomikoak edo sozioekonomikoak edo ezakien nola definitu behar diren teknikoki, baina bi begirada mota behar dira, ez? Segura bat da epeluzekoa, bai? Eta dira azkenengo hamarkadetan, ez? Garatzen ari diren politika liberal, politika neoliberalen ondorio transversala, esparru ezberdinetan, Euskal Herrian ere, bere eragina dutenak egitura ekonomikoaren ikuspegitik, eta nik ondoren hiru azpimarratuko ditut niretzako eraldaketaren ikuspegitik klabeak izan beharko liratezkenak, ezkerreko gu bezalako, ez? Ezkerreko sektoreentzat, baina bigarrena da, eta segurazki aurretik beste batzuk horretan fokoa ezarria zenuten, eta ezkerreko sektore batzuk agian ez genizuen, ez, hainbesteko, ez, atentzioa edo hainbesteko garrantzi estrukturala ematen horretan, baina begibistakoa da, aurretik ere bagenekien, edo batzuk, igual beste batzuk, baino gehiago, ez, baina evidentea da, pandemiak zeozer argi utzi baldin badu, edo zeozertarako parada eta pedagogia egiteko aukera utzi baldin badu, eta ez bakarrik ezkerreko sektorentzat, baizik eta beste komunitate eta sektore ideologikoetan, eta ikustea besterik ez dago prospekzio tresnerietan Euskal Herrian, bai Iparregoa, bai Iratzar, baina baita ere ekaizenterrek, orkestra berak planteatzen dituen hausnarketetan etorkizunari begira, jo hemen badirela bestelako fondozko problematika batzuk, eta ikuspegi resiliente batetik, guk ikuspegi eraldatzaile batetik, bai? Baina beste batzuk ikuspegi resiliente batetik sistemaren ikuspegitik, bueno, ba, adi, eta kontutan hartu beharrekoak, ez? Eta horiek zalantzari gabe, gero hitz egingo duzu ezue gehiago, baina bada erregai fosilen amaierak eta krisi klimatikoak berak ekarri duen, bueno, kolapso eta egoera, eta horrekin batera, bueno, ba, digitalizazioa, robotika, bueno, egon diren innovazio guzti horiek sistemari ematen dioten aukera, ez, resilientzia ikuspegi horretatik, eta orduan horren alde egin nahi duten saltoa, eta zaintza krisia bere esan nahi globala, ez. Orduan nik uste dut hiru elementu horiek, eman beharreko hiru transizio horiek ustartuko dira igual ikuspegi luzeagoa duten hiru joera, nik orain azpimarratuko ditudan hiru joere ez da egia. Bai. Vale. Ez. Vale. Bueno, pues labur bilduz, joango naiz. Nire ustez, eta azpimarratu nahi nituen hiru tendentzia edo hiru kontutan hartu beharreko hiru joerak zuk azpimarratu aipatu dituzu ere Idoia. Alde batetik, sektore produktiboen arteko oreka horretan Euskal Herrian ematen ari den joera, osea, desindustrializazio prozesua horrela esateagatik, edo industriaren masaren galera ez da berria, baina egia da krisi bakoitzean koska bat egiten dela prozesu horretan, ez? Eta horren aurrean, bueno, ba terziarizazioa edo bueno, zerbitzu sektorearen nagusitasuna. Egia da Ipar Euskal Herrian ez da zerbitzu sektorea modu horrela ezin da igual horrela definitu, ez? Ekonomi egoilarra erabiltzen da kontzeptu bezala, horrek erakusten digu berez sektore hori ez duela zergaitik ekonomia baten garapenean txarra izan behar, baldin eta gure hegoaldean ez bezala, bueno, ba, turismoa eta kontsumo bitartekoak bultzatzeko edo kontsumo eta turismoan oinarritutako ekonomia bat bultzatzeko ez bada, ez? Horretan egin nahi dudan bi azpimarra azkarre egiteagatik, bat aldaketa horrek alde batetik ezinbestekoa zen Euskal Herriaren ekonomia industrian kokatuta eta ekonomi produktiboa izanda sortzen
izan duen edo duen menpekotasun eta erabilera energetikoarengatik eta pentsatzen dute hori zu gehiago garatuko duzula, baina zalantzari gabe, osea, ezin dugu idealizatu aurreko eredua eta sektore industrialaren galera ekonomia gisa arazoak sortzen baldin baditu ere eta lan baldintzetan eta herri baten aberastasunean eta resilientziak ondorioak ekartzen baldin baditu ere, zalantzari gabe, baditu bere aukerak aztertu beharrekoak, bai? Bigarren elementua azpimarratu nahi nuena eta ez di denborarik emango, en todo caso gero, bada horrekin batera ekonomiaren edo kapitalaren jabetza eta nik uste dut hori bada elementu importante bat, zeren azkenengo hamarkadaetan izugarri galtzen ari da, bai esparru publikoan, baina esparru pribatuan dagoen ekonomiaren gaineko kontrola, ez? Osea, eta ez, gero en todo caso hitz egin dezakegu pixka bat gehiago sektore hori nola ematen ari da, industriaren esparruan evidente da. Alemania edo estatu frantzesa bera pandemia eta pandemia aurreko testu ingurua ere baliatu baldin badute adibidez industriaren gainean eta estrategikoak diren zenbait sektoren gaineko kontrol publikoa edo jabetza publikoan saiatzeko, beste gauza da horren irismena eta bai, Euskal Herriaren kasua hori ez da ematen eta bistakoa da adibidez orain krisi honekin automozioaren sektorea justo begi puntan dugunean, horrek ekarri ditzazken ondorioak, bai deslokalizazioak ematen direlako edo krisi batean sartzen delako sektore hori, horrek ekarri ditzazken ondorioak industria hoien bueltan ere dagoelako ehun industrial oso bat hornitzaileena eta horren eragina aberastasunaren terminoetan, ongizate en terminoetan, lan baldintzen terminoetan, izugarria delako, izan daitekelako Euskal Herrian, ez? Eta hor ikusten da ere, potere publikoaren, bueno, ba borondatea eta estrategia industrial propioak eta estrategia sozioekonomiko propioak artikulatzeko eta garatzeko duten aukera gutxi, baina segur. Gurazki borondate gutxiago, ez? Eta maila berean hitz egin genezaken sektore publikoan ematen ari diren transferentzian edo zerbitzuetan beraienetan multinazionalei bidea irekitzaien bezala, ba bueno, komertzio txikiari egindako kaltean, ez? Orduan, justu bat elementu bat aztertzeko eta eragina izango duena da gure egitura ekonomiko zerbitzuen arteko harreman horretan beste transformazioiek izango dituzten eta dagoeneko aurrikusten ari diren eragina. Bigarren elementu bat nire ustez oso importantea da bai, ya está. Vale, bakarrik tituluak ezarriko ditut, vale? Gusten baldin badiazu eta badakit zuk gusten diazula. Bai. Beste titulua eta nik uste dut horrekin bat egiten du, baina dimentsio propio hartu behar du gurea bezalako mugimenduentzat eta bueno, hausnarketetan, eta da, bueno, dualizazio soziala deitzen diote batzuk, beste batzuk aberastasunaren banaketa geroz eta desberdindua, prekarizazio prozesuen azkartzea eta estrukturalak bilakatu izana, arrakalak soldatan eta enpleguaren bilakaera, eta arrakaletan, bueno, nik azpimarratu nahiko nuke bat, zeren besteak pensatzen dut, bueno, batez ere miren zuk azpimarratuko duzula, baina osea, estrukturala bilakatzen ari da arrakala adinaren arabera, kontratu motaren arabera eta sexu ikuspegi batetik, ez? Baina, bueno, pobrezia eta dualizazioaren dimensioa askoz ere zabalagoa da, eta nik honekin oso kezkatua nago, zeren evidentea da, geroz eta gehiago, bi Euskal Herrietara goazela, eta Euskal Herri horietareko bakoitzean Euskal Herria asko egon daitezke, baina nik kezkatua naiz, hemengo Euskal Herria zein den, bai? Ezkerreko mugimenduaren Euskal Herria zein den, zein hitz egiten dion, ze gaitasuna dugun,
konektatzeko geroz eta undiagoa eta margenagoan gelditzen ari den, zen Euskal Herrian ere ematen da, natxiz eta Euskal Herrian ez egon Afrika, ez izan Afrika subsaharianoa, baina Euskal Herrian ere errealitate horiek ematen dira. Eta hirugarren tendentzia bat ere orokorra dena eta Euskal Herrian ere ematen ari dena eta are gehiago ez dugulako tresneria lanarremanetan arautzeko da azkenengo 10 dauetan baina nagusiki azkenengo 10 ez 2010-etik aurrera baina mun esan dezakegu ez 80garren 10 aurrera ematen ari da botere transferentzia bat ematen ari zaio kapitalari eta enpresarioei langileen eta esparru publikoaren kaltetan, ez? Eta momentu honetan zalantzari gabe, alde bakartasunez aritu daitezke esparru lan harremanei dagozkion elementu askotan eta horrek zuzen-zuzenean eragiten du aurretik aipatutako beste bidimensio horretan zeren langileok eta herriok ez baldin baditu tresnak arautzeko eta gure politika sozioekonomiko definitzeko nagusitzen den joera zalantzari gabe dira besteak. Eta igual azken ideia honekin lotuta ere baziren ja bi greba feminista kapitalaren logika eta bizitzarena kontran definitu nahian ari ginela eta horren ostean etortzen da etxeratzea agindua, osasun larrialdia eta batean biztaratzen hasten dira ordu arte etxean eta emakumeen gain erori diren zaintza lanak eta hasten gara politizatzen edo bueno, behintzat biztaratu eta hori ahotsatzen zaintza krisi bat ere egon badagoela, ez? Eta horrek ere eragiten duela. Nola uste duzu krisi horrek Euskal Herrian eragiten duela eta nola marrasten du ere herri hau? Vale. Bueno, esan dezu izango ditula ez dakitzen bat gauza, ez dakit kai izango dize, horiek danak esateko. bueno, mi esker niretza da hori erronka bat honi buruz hitz egitea, ere ez naizelako sentitzen oso aditu, bueno, ni hori, aritzetik indegu, eta era berean erronka bat azkenaldian dakatelako sentsazioa asko hitz egiten ari gehala zaintzari buruz, eta ez dakitela elementu berririk alegia ez detela ekarriko, baina bueno, usteet badiala sinisten dut geroz eta gehiago gauza batzuk errepikatu behar ditugula dexente ba sinisteko eta bereziki gorpuzteko. Ekonomia feministako kongresua izan da oraintxe aurreko asteburuan eta kolapso multidimensional baten aurrean gaudela, aipatzen. Egia da mugimendu feministak aspaldi, definitu genula, leno Andonik komentatu duen, krisi zibilizatorio horren inguru, osea, krisi zibilizatorio horrek askotariko dimentsioak zituela, baina bueno, bai iruditzen zaigu hoiek sakondu egin direla eta kolapso hitza ez dela oso erakargarria izango ziurrenik politikoki, baina bueno, baina balio digula definitzeko zegoeratan gauden, kolapsoa da ekologikoa, sozioekonomikoa, politikoa, bai eta bueno, ala dirazi izan, ez? Eta dos nago bakizkitzak komentatzen zuna, ez? Bereizkeri horiek handitzen ari direla globalki eta era berean lurralde bakoitzean eta Euskal Herrian hori ere bizitzen ari gea. Eta era berean bizitzaren sostengua eremu ikusezinen esku, ez? Aidala gelditzen, ez? Eta hortara dator pixka bat mugimendu feministak iten degun salaketa. Zer da zaintza krisia? Biztanleriako sektore askok ez dakagula gure burua zaintzeko, besteak zaintzeko eta zainduak izateko baliabiderik edo izugarrizko zailtasunak dazkagula, ez? Eta horiek iruditze zaite azkenaldian agerian gelditzen ari diala dexente. Zergatik, orain arte ezagutzen genuen edo orain dela 30 urtera arte gutxi gora bera ezagutzen degenun eredu tradizional hori guztiz ezegonkortu dalako eta sistema sozioekonomiko osoa berregituratu dalako bere oinarri sendoenak mantenduta. Hau da,
etxeko lanen sexu, oza, etxeko lanetan, bueno, eremu pribatu eta publikoaren artean ez da alako aldaketarik egon, ez? Ez da aldatu etxeko lanen sexu banaketa, gero emango ditu datu batzuk eta ez da ere lanmerkatuko genero segmentazioa ere, ez? Hoiek bere hortan mantentzen dira, baina egia da, bueno, beste elementu asko aldatzeak ba desegonkortu dula orain dela 30 urtera arte, 20 urtera arte ezagutzen genune hori, ez? Egia da zaintza krisiak ez diola eragiten bakarrik zaintzaren edo erreprodukzioaren eremu horri, ez? Alegia kapitalismoak eragiten dituen tentsioetan eta banaketetan sakontzeko alegina iten du, ez? Alegia eremu pribatuaren eta publikoaren artean, ugalketaren eta ekoizpenaren artean eta oinarrizko beharren eta irabazi ekonomikoen artean sortzen ditu, ba geroz eta arrakala handiagoak. Hala eta guztiz ere, bueno, leheno itziten egon geha aukeren inguruan, ba nik sinisten dut, o sinistu nahi dut, igual pixka positiba izateko, ba zaintza krisiak eta oraingo pandemia, ba aukera baliotsu bat ematen digula hori guztia azaleratzeko, orain dela 3 martxoak 8 esaten genunean zaintza krisia eta zaintzak erdigunera nola ulertzen gintuzten eta orain nola ulertzen zaigun uste dut aldatu dela, edo behintzat nik hori sinistu nahi dut. Dena den, hori laguntzen digu, ez, nolabait sistemaren oinarri dian premisa hoiek, lehentasunen orden hoiek, ez, birpentsatzen, eta ematen digu aukera, erabate ezberdinak diren alternatibak proposatzeko, baina egia da, aukera horren aurrean, dagoela, ba, egoera hau kronifikatzeko eta ikuspegi atzerakoi horretan gehiago, oraindik eta gehiago sakontzeko ba posibilitate handi bat. Krisi hori ulertzeko nik laugako nahiko nituzke eman, ez dira berriak, bale, baina niretzat bai definitzen dute pixka bat krisia. Bata da, bueno, zaintzaren gutxiespen orokortua, bale, zaintzaren kontzeptzio oso ertxia dakagu eta balio sozial, politiko eta ekonomiko oso eskaxa ematen diogu, esango nuke, bai? Ez da diote, da diogu. Diogu zergatik esaten dut, ba, antolatzen dezunean edo, ba, oso zea, txiki bat, adibide txiki bat, baina antolatzen dezunean zerbait zaintzaren inguruan etortzen dira 35 urtetik gorako, ba, 10 emakume. Bai, gizonik ez da agertzen eta gazterik ez da agertzen. Gazterik edo oso gazte gutxi agertzen dira, ez? Orduan, bueno, nik uste dut kezka honditzen aizaigun hortan, ba, uste dut tentu zibili behar degula ere ez ustutzearekin kontzeptua berriz eta dakan potentzialitate politiko hori guztia ez eskentzen eta bueno, eta ere, ba, gure buruari, gero botako ditut galdera batzuk niretzat, bueno, garrantzitsuak izan daitezkenak, hori ba, balio hortan, balio politiko hori gehitzeko. Baina, bueno, lehenengo gakua, esan bezala, zaintzaren gutxiespen orokortu hori. Bigarrena izango litzake, aldaketa soziodemografikoak eman diala, soziolaboralak eta noski politiko-ekonomikoa. Baina, bueno, aldaketa soziodemografiko horietan, bueno, ba, piramide demografikoa asko aldatzen aizaigu, eta hemen hemendik 9 urtera, bai, osea bihar, ba, Eustatek aurre ikusten duen biztanleri piramidea da orain dakagunan oso ezberdina. Bueno, gero nahi badia datuak, bueno, datu batzuk badazkat, baina bueno, pos, esaten dana, ez, aldaketa hori bere hortan ez du zertan izan behar, ez, okerrerako bidean goazenik, batzuk hitz egiten dute, ba, bizitza ere demokratizatu dala, aurrak ere ukitze ditugula, ba, bueno, gure nahien arabera, eta denbora gehiagoz hobeto, ez, bizi gaitezkela, bueno, ez du zertan txarra izan behar, ez, baina, bueno, egia da, aldatuko dala, eta gure egiturak ez ditugula aldatu, ez, eta gainera hori guztia bizi degula zama bat bezala, alegia, zartze prozesuan, ez, dagoen, bueno, ez dakit zartze prozesuan, edo gehien zartze gehan momentu batean, zartzeagatik gehien diskriminatzen den egoera batean gaude, ez, eta danontza dia gure aitona monak zama bat, eta junbehar detazte buruan
zaintzera eta joder ezin dute THZ-etara joan, ez? Bueno, ez dakit. Ba uste eta haien beharrak guztiz ari garela, guztiz ari, bueno, zan porque pase una envidia, una envidia THZ-arekin. Baina bueno, haien beharrak aigea guztiz baztertzen, ez? Eta esango nuke gainera ez degula konsideratzen ba dano gaudela nolabait hartze prozesu batean, ez? Eta horrei buruz ba igual gehiago hitz egin beharko genukela, ez? Eta hor azpimarratu ba sartzea ere dagola oso feminizatua eta nik uste begirada hori ezinbestekoa dela eta ez bakarrik sartzea baizik eta bakardadea aukeratzen ez degun bakardade hori badagola oso feminizatua. Guk egin ditugun emaginetik egin ditugun ikerketa gutxietan egia da, baina bueno, da konstante bat, ez? Zenbat emakume 80 urtetik gora bizidian oso prekario, bueno, pentsio oso baxuekin, hori ere badakigu, baina oso bakarrik, bale? Hirugarren elementua izango litzateke, bueno, ba, emakumeak lan merkaturatu ginala, 80. Hamarkadan hori izan zala bereziki mendebaldean, ez, egin genuen apustua, mugimendu feministak indako ekarpene askori esker, baina, bueno, enpleguratze horrek baldatu ditu, pues, bueno, gure denborak antolatzeko moduak, zaintzarei dedikatzeko aukerak, eta baita ere gure bizi espektatibak, bai, aldatu dira. Ez bakarrik lan merkaturatzearen ondorioz edo soldatapeko lan bat izatearen ondorioz, ze hori ere, bueno, problematizatu genezaken, ez, independentzia ekonomikoaren aldarrikapen hori, ez, 80. hamarkadan ematen duna, sustatzen duna mugimendu feminista, baina, bueno, egia da, zaintzeko aukerak eta espektatibak, ez, aldatu direla. Emakumeok gaur ezgun ez dakagu, bueno, bani nahi dut, nire amona bezala, zaintzen pasa bizitza guztia, ez. Eta gero, bueno, ba, politika neoliberalen ondorioz, zerbitzu publikoen garapena eten egindala, bai, eta egia da, ba, bueno, ba, Euskal Herrian ematen dula, ez, beste herrialde batzuekiko, gertu dazkagun komunitate batzuekiko, ba, beste goera baten gaudela, baina, bueno, konparatzen hasten bagea beste herrialde batzuekin, ba, bueno, ba, guztiz egoera latzean gaude. Zaintzen etika atzerakoi hortan, ez, edo zergatik arrisku hori, ba, bueno, nik emango nituzke beste lau gako, ez. Lehenengoa, familiarizazioaren barruan hiperfeminizazioa, esaten dugu askotan, bai, nik ere ikuste ditut gizonak parketan, baina egia da, oraintxe argitaratu berri dituen inkestetan eta bueno, datuetan eustatek ikusten degula gizone, baina 1,2 ordu gehiago emate dituztela emakumeek aurren zaintzan, gizonen kasuan, hori, 142,7 bi ordutik bera astean ematen ditu zaintza laneten, hori oso gutxi da. Ez que ez ditzu ematen, ez da, ia, oza, ez dakit, hortza garbitzeko norbaitei, ez, orduan, bueno, ba, usteet hori oso preocupantea dela, eta nik usteet hemen gizonen utxunea nabarmendu behar degula guztiz, eta birpentsatu behar ditugula gauzak hortik ere, ez, zaintza ematen du dela emakumeon arteko eztabaida bat, eta usteet benetan, oza, aldatzeko gizonen arteko eztabaida batera pasa behar dula. Baina menpeko pertsonetan ere antzeko gertatzen da, emakumeak 2,3 ordu pasatzen dituz, eta gizonezko ekaldiz 1,6. Egia da azin dela, bale, eta denbora aurrekontu inkestek irudikatzen dutela, geroz da denbora gehiago pasatzen degula zaintzen, bai, baina, bueno, zaintza hoien artean, nola neurtzen ditugun, zer konsideratzen dugun zaintza eta zer ez, eta ze zaintza motetan gauden batzuk eta besteak horrere, bueno, egongo ziala hori gehiago arilkatzea, ez. Gure zaintzen zutabeak dira alabak eta emazteak, bai, eta hori uste dute, bueno, emazteak, bueno, nahi dezuen bezala deitu, baina, bueno, jende asko ezkontzen da gainera gaur egun, zoritxarrez. Bueno, bigarren gakoa izango litzateke legeri familistak eta arrazistak dazkagula, eta uste dute hemen, bueno, hitz egin behar degula eta badakagula 2006an onartu zanetik gaur egun arte menpekotasun legeak eman duen, Ego Euskal Herrian menpekotasun legeak eman duen, bueno, ba, retrospektiba bat egin, eta horiek hori aztertzeko, bueno, ibilbide bat, Ego Euskal Herrian, edo, bueno, bereziki EAen, gizarte zerbitzuen legean, bueno, nola baite
hortik, ez, abiatzen da edo hortik bideratzen dira, ba, prestazioak eta gizarte zerbitzuak eta bar, uste hemen utxune bat dakagula, ba, feminismotik ez gehalakoa gehiegi pentsatzen gizarte zerbitzuen politik edo gizarte politiken ikuspegi horretatik, bueno, hori igual nire kezka personalagoa da, baina bueno, egia da, gehien bat zentratu dela prestazioen doikuntzan eta ez hainbeste zerbitzuen, ez, garapen horretan. Etxeko langileen erregimen berezia oso gutxi, osea asko hitz egiten dugu feminismo, baina gero oso gutxi aplikatzen ditugu gauzak eta atzerritartasun legea, bueno, hiperperverso hori. Hirugarren gakoa desfamiliarizazio estrategiak nola ematen aidian, estrategiak dira reprivatizatuak, dira merkantilizatuak eta dira informalak, reprivatizatuak batetik bueno, esku pribatuetan uzten ditugulako, kasu askotan, etxeko langileen esku edo harreman pribatu hoietan, baina beste gehienetan, bai, enpresa irabazi asmo handiak dituzten enpresa pribatuen esku, ez? Ordun, aigea, osea, zaintzaren irudikapen hortan, aigea berriz ere etxerako buelta bat iten edo reogarizazioa, ez nekin oso ondo nola itzuli hori euskerara, baina bueno, eta reprivatizazioa, ez? Bai. Eta zentzu horretan, uste dut, bueno, zerbitzu sozialen garapenan ere inguruan eman behar ditugula buelta batzuk, eta privatizazio horretan, ba, uste dut, garrantzitsua dela aztertzea gure udaletan, osea, udal txikietan, ze enpresa igean kontratatzen, ez? Bueno, ba, Manuel Riok orain dela gutxi argitaratu du liburu bat, eta liburuan esaten du, zarren egoitzen plazako puruaren 87% dakagula esku pribatuetan. Eta 89% kudeaketa pribatua dala, ez? Orduan, bueno, uste eta adinekoen zaintzaren inguruan eta zerbitzuen inguruan badegula bueno, zer pentsatu. Eta azkenik, bueno, zaintzaien egoera, bai profesionala eta ez profesionalena, badala oso larria, bueno, balantzama oso handiak, zaitasunak bateratzeko esparruak, denboraren pobrezi hori, bueno, oso zabala, lan harreman oso zaiak, eta usteet, bueno, lenguan labeko mintegian horri buruz ere jardun genuen, ez nola birpentsatu negoziazio kolektiboak, ekintza sindikala, eta hori guztia, ez daude hitzarmen kolektiboak, edo daude oso zaharkituak, eta zaintzaren poltsa horretan sartzen degune hori guztia, ez, kajon desastre esaten diote batzuk guk saskinaski bezala hola itzuli genuen, ez, ba, saskinaski hori, ba, botatzen dugu zaintzaien bizkarretan. Bai, etxeetan aidianak prestazio oso txikiarekin, zein enplegu bezala dutenetan. Eskerrik asko. Bai, barkatu denbora. Ez, ondo. Eta moztu, bestela. Eta ari ginen, bizitza kapitala, zaintzak erdikunera ekarri behar zirela kolapsoaren edo osasun larri alderaren aurretik, baina aurreko horretan ere ari ginen hitz egiten jada kolapso ekologikoaren inguruan, zer gertatzen ari zen planetaren mugarekin, eta hori ere nola bait osasun larri aldiaren aurretik ari zen lantzen, eta gero etxeratzearekin ere, ikusi dugu edo ikerketa asko agertu dira, ba, hiriburuetako kutsadura nola jaitsi den, nola biztaratzen zen ere hiriburua, nola ikusten duzuzuk Mirene marrasten zela ere gure herria, ba, ekologia ikuspegi horretatik eta krisi ekologiko edo kolapso horren aurrean. Bueno, nik nahiko nuke zea erabili, irudiak erabili, eta ez dakit hau nola pizten da, norrei erantzuteko. Ez nahi kameraren aurrean. Hola? Igual bakarrik dago ordenagailua lotan, eh? Arratoiari eman klik, aberra esnatzen den. Esnatzen da, baina... Horain bestea dago... Bueno, igual esango nuke, ez? Bai, hori da. Jarriko naiz.
eskarek asko gorka. Horrela? Ba... Ahi ba... Ez que bestela ez da ikusiko. Ba, bale, bale, bale. Ez gueltatuko da. Bai. Bueno, igual esatea, ba, bai ekonomilaria naizela, eta bueno, ba, ba, krisi ekologikoarekin erabaldotuta daudela egiten ditugun lanak, baina nolabait nik agroekologiatik ere hitz egiten dudala gehiago, ez? Nire zutabea gehiago dago lurrarekin daukagun problematika hori, ez? Eta orduan, ba, bueno, gure ikerketa, gure militantziak, bueno, edo nereak eta nere inguruko guztiak daudela hor, ez? Lehenengo galderakin gaude, dena den, ez? Bai, hiru galdera bota zenizkigun eta lehenengoa eta ordua denbora ikusita, denbora dakan garrantzia dalata. Ba, nire asmoa izango litzateke pista batzuk botatzea egiten ari garen lehenengo argazki honetan. Bai, eta horregatik, bueno, irudi batzuk ekarri ditut. Bueno, hau segurazki asko ikusi dugun zerbait izan da, ez? Zenolako, bueno, ba, paralelismoa edo lotura dagoen hitz egiten ditugunean tendentzia sozioekonomikoak, eta ze gertatzen ari dan, bueno, ba, beste planetarekin lotutako beste mugimendu edo fluxu batzuekin, ez? Eta hor, nekazaritzak zenolako garrantzia daukan, begiratzen baldin badugu, puntito beltza horiek dira nekazaritzak nola eragiten duen, ba, biosferako integralidade horretan, ez? Ba, ze gertatzen den diversitate genetikarekin, edo ze gertatzen dira hainbat lur erabilpenekin, edo fluxu biokimiko, biogeokimikoekin, ez? Orduan, nekazaritza eredua ez da pandemiarekin etorri dan kontu bat, baizik eta, bueno, epe luzeko begirada hori atzera egin da ere, ez? Bueno, bazan zerbait gertatzen ari zana, eta nik kolapsoaren hitza noski, baina nik uste kolapsatzen ari ginala, eta kolapsatzen jarraitzen dugu. Kolapsoa ez dela momentu batean gertatzen dan zerbait, ez eta ikuspegi prozesual bat daukela, eta prozesu horretan gaudela, ez? Eta, bueno, datuak erabat horretan kokatzen dira, eta aldaketa klimatikoaren impactuak, ba, nekazaritzari lotuta, ulertu behar dugula ikuspegi sistemiko horretatik, nekazaritza dagoela kokatuta, elikadura sistema baten, baitan, askotan, begiratzen ditugu begikateak bakarrik, ez? Zer gertatzen den baserritarrekin, zer gertatzen den herriko dendetan, o zer gertatzen den etxeko elikaduran, baina dala, guzti hori dala, sistema baten parte eta impactoak era horretara ere begiratu behar ditugula, ez? Eta ekonomia ekologikoa dator pixka bat, planteatzera, ba, muga, hitza atera den hori, nik ez dakit zergatik ez da politikoki erakargarria. Ez? Andoni bota dunean, niri galdera hori sortzen zitzaiten, eta zergatik ez da muga hitza erakargarria, ez? Zein dan daukagun kosmobizioa, ez? Begiratzen diogunean, hitz horrei, edo erronka horrei, ez? Mugaekin bizitzeko daukagun olako resistentzia bat, ez? Eta kontekstu horretan, ba, bueno, ba, hor daudela mantra batzuk, gero igual, erroetara jotzerakoan, aipatzekoak izango direla, eta beste hainbat mantra, ez, entzuten ditugunak azken aldiontan, ekonomia zirkularra, ez, oso presente daukagu, Gipuzkoan da, hitz magiko bat bezala, ez, eta, bueno, pues, ekonomia zirkularrak ez talaka inolako zentzurik, ez baldin margare berplanteatzen, bestelako konsumo eredu bat, ez. Eta hor, datu batzuk ekarri ditut, nolabait elikadura sistemarekin lotutakoak. Bai? Gure CO2 isuriak bataz beste mundu mailako bikoitzak dira, Euskal Herrian, gaindegiaren datuak dira, ez da gindu izango dugun aukera biek berriztatzeko, kuina bat, horre esate aldea. Eta lehen sektorearen isuriak egile da gutxitu direla, baina kontua da zergatik. Eta gutxitu dira, gure nekazaritza gutxitu dalako, eta nola bai, gure aztarna hori egindugulako deslokalizatu. Horrek ez du esan nahi, ez dago kigunik guri,
ez? Xuri hoiek gure kargu hartzia, ez? Zeren gure elikadurarekin lotuta daude, sortzen diren xuri hoiek, nez eta guk bertan ez sortu, ez? Eta zentzu horretan, askotan hitz egiten ez dana, benetan berezik igual politika publiko eraginkorretan, eta da zenolako ekoizpen eredua daukeon, ez? Hitz egiten da tokiko produktuaz, hitz egiten da nekazaritzaz, askotan baserritar danak poltsa berean egongo balira bezala eta politikoki korrektoa ez balitze izango esatea, ba ekoizpen mota guztiak ez dira igualak, naiz eta bertan ekoiztu. Eta nik uste horretan ere zintzoak izan behar garela. Eta konturatu, ba, ari baldin bagara agroekologiaz hitz egiten, ekoizpen ereduaz ere ari garela, eta gaur egun, ba, bueno, ba, gure lurraldean ekoizten den janari gehiena, ba, 80-90 baino gehiago, ba, ez dala ekologikoan ekoizten, eta hori da ere gure lurraldearen errealitatea. Eta, bueno, ba, esan bezala, ba, importazioetan oinarritutako elikadura bat dugula, ez? Eta, eta bueno, erroetara ere jotzen dugunean komentatuko dugu, baina zein dan landa eremuaren errealitatea eta nekazarien desagerpena, zergatikan ez da erakargarria baserritarra izatea gaur egun, ba bueno, bizigarria alda ba, ez? Zenbateraino, ez? Alderdi ekonomikoa ere kontutan hartu behar dan instalakuntza prozesuetan, ez? Eta bueno, hainbat ondorio bizitzen ditugu, ba, azkeneko 30 urtetan. Hau ez da bat batean gertatu den zerbait, ez? Eta orduan, ba, Bilbon egiten den Kongresu Europear bat, Food for Future deitzen den hori, eta baserritarrak bertaratzen ez direnean, argi dago egiten den apostua ez orain, baizik eta azkeneko 20 urtetan da, nekazaririk gabeko nekazaritza bat. Eta hori datuak nabarmen adierazten digute, eta adierazten digute zenolako emaitzak euki dituzten ba, instalakuntza prozesuak Euskal Herri osoan, esango nuke. Bai? Horregatik bat azbesteko adina, zer gertatzen den landa eremuan, eta emakume baserritarren egoera oraindikan ere, ez? Zaurgarrienen artean gertatzen den bezala, ba, zaurgarriagoak gertatzen dira, ez? Bai, profesionalizazioan horrek daukan eragina gero kotizazioetan eta pentsioetan, titulartasunetan, zaintzen kargua, nola hartzen den zaintzen kargua gehiengo baten, eta gero hor datua eta gertzen ez dana, baina hemen bai, eta da, nekazaritza politika bateratuen hartzailetik, amartik, hiru dira emakumeak, eta gainera jasotzen dituzten diruetatik, hau da, txaldeko emakumeak berriki atera duen gainea txostenak dion bezala, ba, banatzen dan diruetatikan Europan, zer gertatzen da, ba, normalean emakumeak dituzten ekoizpen, emakumeak zertar dituzten ekoizpen proiektuak, dira, txikiagoak, eta oso eredu jakin batetan, eta eredu horiek gainera dira diru laguntza gutxien jasotzen dutenak. Orduan, bai bera genero izaeragatikan, baina baita ere bere ekoizpen ereduaren izaeragatikan ere, oraindikan ere zaurgarriagoak gertatzen dira, ezta? Horrela banatzen dira Euskal Herrian, porque Euskal Herriko datuak dira, nekazaritza politika bateratuaren sektore laguntzak, bai, 110-ak jasotzen dute laguntzen 150-a, hau da, 180-ak jasotzen du laguntzen 50-a, ez? Eta iparraldean zea hori da 100-ko laguntzen 110-ak jasotzen du 140-ak, da? Baina oso gertu gaude. Osea, apur bat hobeto, baina bueno, en fin, ez dago inolako zeaik, ez? Eta gero lurraldearen antolamenduari lotuta, ba, elikadura sisteman ere, ba, gertatzen zaiguna da, ez? Ba, nekazaritza lurren konzentrazioa nola ematen ari dan, bueno, Araban adibidez gertatzen ari dan, bueno, ofensiba izugarria da, ja ez bakarrikan, bueno, ba, ekoizpen eredu aldetik sustatzen ari diran tomate hidroponikoen sekulako plantazioak, baizik eta baita ere, energiarekin lotuta, ez?
badator hor, ez? Nola gurutzatzen ditugun gure burujabetzen borroka hoiek, ba energia eta elikadura ba funtseskoak izango dira, zeren nola artifizializatzen ari garen, ez? Lurraldea energiaren sorkuntzarako, baina nondik sortzen dan eta norentzat sortzen dan energia hori, ez? Non ekoizten dan landa eremuan hasi ber gara orain gaina energia sortzen hirigunerako, ez? Ordun hor berriro, ez? Erreproduzitzen dira eredu aldetik eta artifizializazio prozesuak, ez? Eta izan ere, ba, desagertu diran ustiategi eta artifizializatu diran hektarea gehienak lotuta daude proiektu txikiekin, ez? Orduan mantendu diran edo goraka egin duten ustiategi kopuruak begiratzen baldin baditu dira handiak, ez? 100 hektarea gorako ustiategiak, ez? Eta gero ikuspegi sistemiko horretan ere ekoizpena garrantzitsua da, baina baita ere, ez, banaketa eta konsumoa, ez? Banaketa horretan ikusten dugu non uzten ditugu gure elikadura diruak edo, ez? Monetarizatuta daukagulako erabat elikadura eta elikadurak zaintzarekin lotuta zenolako deskonexio ere deskonexioa egondan, ez? Zentzu horretan, elikadura gastua izugarri jetxi da gure etxeko aurrekontuetan, euneko erdira, ez, azkeneko hamarkadetan, zenolako elikadura mota daukeun, elikagai ekologikoetan adibidez, pertsonako 35 € gastatzen da urtean, hau da, oso simbolikoa da, ez, eta non erosten dugun, bai? Hau da, elikagai ekologikoen erosketa estatu mailan da gastu hau, ez dago holako bertako daturik, baina 120 soilik erosten da zuzenean, ez? Orduan, 180 ez da zuzenean erosten, ez? Eta hor, elikadurarekin ere etxeko atalera edo begikatera joko bagendu, ez? Ba nola banatzen ditugun denborak, egunerokuan gure elikadura non dagoen eta ze aurpegi dauken, ez? Zema denbora eskaintzen diogun eta zaintzaren kontzeptuan ere zer sartzen dugun zaintzan, zer sartzen dugun ere elikaduran, porque elikadura suposatzen du pentsatzea zer jango dugun, joatea erostea, etortzea, gordetzea, sukaldatzea, konserbatzea, garbitzea, ez? Zenbat desglosatu dezakegun denbora guzti hori, ez? Eta gero beste datu batzuk oso interesgarriak uste dut badirela, eta guk momentu honetan ari gara aztertzen zer nolako elikadura sistema daukagun osasun sisteman, ez? Eta da nola garrantzitsua iruditzen zaigu gure imaginarioan zer jaten dugun eta osasunaren lotura hori, baina oso ikuspegi individualistatik, bai? Hau da, jende asko erosten du elikagai ekologikoak, baina beti horren atzean normalean motivazio individualak daude, osasuna horietako bada, baina ez ikuspegi global, osasunan ikuspegi global eta kolektibo batetik, komunitario batetik, eta garrantzitsua da hortik begiratzea, nolabait, gaur egun gure gizarteetan dauzkegune gaixotasun metabolikoak dira garrantzitsuenak, eta obesitatea, gainpixua, bihotz gaixotasunak, eta barrez. Eta zenbat suposatzen duen horrek, barne produktu gordinan eri ezaitela indikadore oso interesgarria iruditzen, baina terminoietan esan da, zenolako gastu publikoa dagoen hor. Hau da, nekazaritza agroindustriala hiru aldiz finantzatzen dugu. Finantzatzen dugu nekazaritza politika bateratuan, finantzatzen dugu gastu publikoarekin, osasun arazoekin, finantzatzen dugu impacto medioambientalarekin, eta laugarren aldiz esango nuke, finantzatzen dugu supermerkatuetan erosten dugun einean apaletegi horietan. Orduan, da hiperfinantzariatuta dagoen, nekazaritza eredu bat, esaten digutenean, mundua elikatuko duena eta merkeagoa dana. Bai, bukatzen nago, ez nahi sartuko buklean, Andonik ustete etxeko lan hau egin digula, baina nolitze zei badaukagula bukle pertsonal bat, eta nola ateratzen garen honetatik, ez, zailtasunak jakiteko, eta zer egiten den nola jartzen nahi zen apalategi baten aurrean, ez, baten du master bat egin behar duzula, ez, ulertzeko zer jan behar dutan, edo ulertzeko zer erosten harina izen.
Eta orduan, nik lau bost gako aipatu nahiko nituzke, panoramika sistemiko horretan, elikadura sistemari begiratzerako orduan, uste eta errepikatu direla ja, nekazaritzare du agroindustriela eta elikaduraren merkantilizazioa dela krisiaren gakoetako bat, elikadura sistemaren ikuspegi sistemikoaren falta daukagula, ez dugula begiratzen planteatu beharrean elikadura politika bateratu bat, edo elikadura estrategiak askotan begikateetan geratzen garela, elikadura eskubide kolektibo bezala ulertzea, eta eskandalagarria egiten zain neri, eskola jantokitan jaten dutena normalizatuta eukitzea, edo ospitaletan jaten dena normalizatuta eukitzea, edo hainbat pertsonak ez eukitzea likadura osasuntxu bat erosteko aukera hori, errekoitze hori, eskubide hau. Elikadura oiturak zaintzarekin deskonektatu egin dugula, eta nolabait horren guztiaren sakonean, guztietagola, eten bat, ez? Generazioen arteko baina eten bat, lurrarekiko deskonexio batean. Hor badagoela, paradigma kultural baten gatazka bat. Hauek gakotako batzuk, eta azkarre hitz egin dut igual, baina bueno. Nire ematen diot hitza, hori, non daude honen erroa, eta honen ikusten ditugu, eta eskatuko dizet, igual titularretan esateko. Bale. Oso ongi, ba, titularretan, nik uste mantra batzuk daudela, nik uste mantrak aipatu direla hemen, ez? Merkatu askea, merkatu autorregalatua, teknologia berriek dana soluzionatuko digute, hazkunde ekonomikoa, ez? Hor, badaudela mantra batzuk, gainea behin eta berriz, ez? Agertzen diranak, barne produktu gordina, lanaren produktibitatea, esportazio eta importazioen balantza, ondasun eta zerbitzuen esporta, azten baldima gara, eta nahiz eta, esaten dugu, asimilatuta dago, edo planteatzen da, ikuspegi desberdinetatik, orkestratik, hasiko naiz, beste ikuspegi igual, ezkertiarrago bateraino, ez da oso espektro zabala, baina, baina nala ere, ematen du hor nahiko onartua dagoela, krisi sistemiko batean gaudela, baina gora aipatzen da hazkundearen mantra, Osa, nik ez dut hori bereziki zalantzan ikusten, inondik, Hela, zentzu horretan, datu hauek eta barne produktu gordinera jotzea da, etengabeko irizpide bat. Sektore estrategikoak zeintzu diran, hor Food for Future bereziki aipatu nahi nuen, nahi sartuko, baina oso larria iruditu zaite neri behintzat, horreman dan goraipatze hori, eta sektore estrategikoak zeintzuk ulertzen diran sektore estrategiko bezala. Eta aldi berian, lana partzialaren eraginak zeintzu diran, edadura zein dan, gizarte babeserko gastuetan horrez gaude besteetan bezain kokatuak, eta Euskal Herrian irigunetan eta lehen sektorean espezializatuko eremuetan ematen da pobrezi nagusia. Orduan, niretzako erroa hemen dago. Nabarmen. Eta, honetaz ja hitz egin da, ez? Eta naiz eta hemen ere, barne produktu gordinean sartzen eta ez sartzen diren elementuak aipatzen dira. Baina nik uste dela, sistema kapitalista, patriarkala, kolonialista, kapazitista eta irizentrikoa, hori dela gure sistema honen problematikaren erroa, ez? Eta guk hau eramaten dugu elikadura sistemara, ez? Egiten dugu izeberra nola baitera eman, esaten dugu, ez, elikadura sistema, baina ez da lineala. Hau da, ez daude maila berean. Hor ere, ematen dira zapalkuntza nabarmen batzuk. Titularrean geratuko naiz, baina banaketak nolabait markatzen du zer dan ekoiztu behar dana eta zer dan konsumitu behar dana. Eta horrei eusten dio zaintzak. Invisibilizatuta geratzen dana, baina gainera, ez, oso emakumezkoa, pribatuan, emozioetan, gorputzetan, kolektiboan, baina dana, ez, eramaten duguna, horre, azpian, auskorra, eta gainera geratzen dira, termino zapalduetan, ez. Bueno, pixka bate irudia, igual, ez, irudiak ingeratzie, nola, ekonomia feministaren metaforak laguntzen digu, elikadura sisteman ere ikustea, nola, ez dan, oza, ikuspegi sistemiko eki behar dugu, baina ikuspegi sistemiko horretan ere, begikateak ez daudela edozen modutan kokatuak, ez? Baizik eta horre ere, ematen direla polakoak, ez?
Eta azkenik esango nuke, hori da lehendikan ere bagenuena, eta bueno, eta pandemiarekin zer gertatzen den, ba bueno, pues aipatu ditugu ja hemen gauza pila bat. Nik bai Next Generationen diru laguntzak ere orain, osea pandemia garaian, ari da hau pastela banatzen, ez? Eta nola, ez? Eta normali, bueno, ez dakit, ez? Kasu honetan, elikadura burujabetzarekin lotutako banaketari dagokionez, ardaz zentrala da digitalizazioa. Bai? Eta hor banatzen den digitalizazio prozesu baterako diru laguntzak, ez? Orduan bukatze aldea erroi begira, nik nire kezka nagusiak igual hemen kokatzen dira, ez? Lurperatuta geratu dira pandemiaren kausak, benetan ari gara kausa hoietaz hitz egiten, nik uste badagoela ere positiboa edo aukeretan ere leno hitz egin dugu, baina badagoela kontzientzia bat, badagoela antolaketa prozesu batzuk parte hartu dugu danok, ez? Pandemia garaietan bueno, ekimen desberdinetan, ez? Eta hor antolaketa gaitasun minimo bat ikusi da. Jan, claro, hor garatu beharko genduke eta gero igual hitz egingo dugu honetaz, eraldaketarako eskala saltoa, behar dugun eskala jauzi hori non kokatzen dan, badagoelako izugarrizko tentazioa ezer ez aldatzeko. Nire ikuspegitik, ba bueno, aurrera jarraitze bat, ez? Normalitatera bueltatzeko eta bueno, eta oporretara joateko, ez? Nik daukatelako oso motxean esateko aukera. Bueno, esango nituzke hori ekonomia feministak ematen digula aukera desmontatzeko lau fikzio nagusi, bai? Lehenengoa da sexu bereizketarena. Bueno, ez naiz hasiko genero sistema azaltzen, baina bueno, uste dut hori leno ere aipatu degula. Bestea izango litzake eremu publiko eta pribatuaren arteko bereizketa, hau dalako gure gizarte moderno eta gaur egun goen, ez dakit postmodernitatean gauden onun gauden, baina gure gizarte modernoen oinarria, gure eskubidea betearrak, denborak, prestigioak, funtzioak, osea bitan banatzen ditugu, eta iruditzen zaite, bueno, eremu batean eta bestean gertatzen da dian, ez? Hoiek bestean eragiten dutela, ez? Eta ondorioz aldaketak sustraitzeko, ba, bueno, dikotomia hori puskatu beharrekoa. Gero lana eta enpleguaren berdinketa hori, osea soldatapeko lanaren monopolio erabatekoa eta azkena uste dut autonomiarena, ez? Ba, sinisten degula edo langile independientearen irudi hori oso barneratuta dakagula, homo ekonomikus horrena, eta horregatik, ba, gure ustez aurgarritasuna eta menpekotasuna, ba, gertatzen diala nolabait istripuz edo adinean jaio berri edo aurrera juten geanean, ez? Eta bueno, ba, gure ustez menpekotasuna ba, guztiz eratu edo eraiki degune kontzeptu bat da, biztanleriaren sektore batzuekin lotu dugu, eta nik uste dut hori ere zabaldu behar degula, sentitu behar degula, ze menpeko gean elkarren artean eta ze menpekoa gean lurrarekiko eta gure territorioekiko, ez? Eta hor, bueno, berreskuratu nahi nun, pixka bat mugaren hori, nik uste dut momentu baten iraultzaietzat hartu zen mugak puskatzearena, eta nik uste dut horregatik ez dala hain politikoki erakargarria, ez? Dana puskatzearen hori zen nolabait, ez dakit, oza, como quitar las costuras, no, pixkat, eta orain aldiz, irutze zait egin behar degune ariketa dela mugauiek aitortzearena, izakiak, planeta, natura, gure bizitzak ez finituak dianan ikuspegi hori barneratzea. Eta ondorioz, ba, horiek danak zaintzen ez dian bitartean, ez, ba, porrotea goaztela, oza, nik uste zaurgarritasunaren idea eta gure hauskortasunaren ideia dala oso garrantzitsua, ez, eta horrekin guk lotzen dugu, ba, zaintzarako eskubide, oza, zaintza eskubide kolektibo bezala identifikatzea.
corto, ¿eh? Oizu, venga. Titularretan kizkitza. Eta bakarri titularrak eskari nintzen pesatzen, eten gabe, eta ordean, hosti, hau nola sartzen du bestea. Ez da, trampa. Ez da, ja, ingo dut, ingo dut. A ber, en lehen esan dute, ne ustez krisia bera ispilu baten aurrean kokatu gaitula, eta nik uste dut, adierazi dela ispilu horretan ikusi egin duguna, ez? Eta ni, osea, ahuldadeak, arrakalak eta, baina, bueno, nik gutxienez ikuspegi estrategikoago batetik bi nituen apuntatutak, orain beste batzuk jarri beharko nituzke. Eta da ispilu horretan ikusi duguna da, ba, ingurumenarekin eraikia genuen harremana ez dela bidera ezina zela eta guki ingurumena babestu baino ingurumena berak babesten gintula eta ikusi dugu, ez, pandemiak erakutsi egin digu, ez, urteetako eta hamarkadetako harreman toksiko horren emaitza, ez, eta hori zalantzari gabe eskatzen du replanteamendu bat. Bigarrena da, zalantzari gabe, bueno, ba, logika kapitalista beraren azelerazioak kolapso sozial batetara eramaten gintuela, eta nik uste dut evidentea izan da, edo zeinek ikusi egin du hori, kolapsora hilerrietan, kolapsora ospitaletan, eta zeinen zer dago horren erroan, eta nik uste dut horren erroan, zalantzari gabe, kapitalismo patriarkal, irizentriko, hori ez nuka apuntatuta, bada, konzeptu bat aztertzekoa, ez, bueno, bukaeran ez, etengabeko azkundea eta aberastasunaren konzentrazioa bilatzen duen sistema kriminal eta historiko hori, ez? Hala ere, nik pixka bat hori bai, nahi nuen pixka bat pintzel txiki, ez? Bai, eta nik bi elementu azpimarratzen nituen pintzel horrekin, ez? Eta, bueno, lehenengoa da, Augustia, bueno, nahiz eta ez dakit nola, ez? Baina bada klase borrokaren edo jendarte zibilaren eta klase borrokaren emaitza ere gertatzen dena azkenengo hamarka dauetan, igual kontrako norabidean, ez? Bigarren Gerra Mundialan agian lortu genituen, ez? Aurrera begirako norabidean, ez? Klase, bueno, langile, lana, ez? Jendarte eta kapitalaren arteko harreman horretan, ez? Jendarteran, zerrietara, komunitatetara, ez? Trasbase bat egitea, egotea, eta azkenengo hamarka dauetan kontrako norabidean doa, eta bada azeleroi bat, sistemaren azeleroi bat, eraman gaituena egoera honetara, ez? Eta azeleroi horretanik elementu bat azpimarratu nahi nuen, osea, hola, ne, egiten un poco tesi, ez, orokor bat, eta da, nik uste dut azeleroi horretan, ez, guk eta hau gehiago estatu espainola eta Hego Euskal Herriaren ikuspegitik esango du gehiago, ez ditudalako hain elementu zehatzak Ipar Euskal Herriari dagokionez, baina 80. hamarkadatik aurrera eta lehen esan dut, evidentea da azeleroi neoliberal eta ondoren neoliberal hori helburu nik esango nuke gu behintzat herri zapaldu bezala aurrera irakurri behar dugu, bi helburu uztartzen dituena, ez? Alde batetik transferitzea espazio pribatura aberastasunak eta urteetan komunitarioak edo publikoak izan diren eskumenak, baina transferitze horrekin, osea, erabaki gaitasuna espazio pribatuetara, ondasunak, gorputzak, bueno, bere zentzu orokorretan, eta transferitze hori erabakiekin, legediekin, 2008ko krisiaren ostean diruarekin, ondoren publikotatik ez proiektu pribatuak ere hornitzen, tartean privatizatzen, zukontratatzen, osea, transferientzia hori hamarkadetan darama, baina azkenengo 10-15 urteetan evidentea da, eta gainera da legeriaren bidez, eta zuzenbide pribatuak
eta merkatuak hartzen du, ez, nolabaiteko predominioa eta ideologia baten bidez, eta, bueno, ez, guztior, baina horrekin batera, badago, ez dira bakarrik, osea, herri eta gurea bezalako nazio ukatuentzat, hori lagunduta doa, gutxienez estatu espainolaren aldetik, eta izango nuke, ez, iparral, osea, estatu frantzesetik ere, zentralizazio prozeso batekin, ez, badago botere uste bat, ez, eta globalizazio edo, ez, transferentzia bat erabaki batzuetan, baina gero estatuek ere egiten dute halako dinamika perverso bat, eta hori oso evidentea da 2008ko krisian eta oraingo krisian ere bai, ez? Alde batetik badago uste bat 2008ko krisian autonomien eta udaletzien gastoen eskubidea limitatu egin zen, baina nera berean zerbitzu sozialen gastoa eta ongiz zate, ez, osea, mutualizatu zen, bai? Edo bueno, 2010-etik aurrera egon diren lan erreformak Euskal Herriak, eta ja ez langile klasea antolatua, Euskal Herriak galdu duen gaitasun kontraktuala tendentzia guzti hauei aurre egiteko, zeren hori da klase borroka, izatea tresnak, bai? Tendentzia guzti hauei aurre egiteko, eta Euskal Herrian ematen denez indar korrelazio ezberdin du hori, ez daudelako bakarri sindikatuak, daudelako laborariak posizio politiko eta konpromiso politiko batekin, pensionistak, mugimendu feministak, ez? Horren guztiaren aldaketaren aldeko sektore horren gaitasun kontzeptuala, osea, txikitu eginda azkenengo 15 urteetan, ez? Orduan, nik esango nuke, osea, bi tendentzia horiek eman direla, ez, azkenengo 10 hauetan azeleratu egin dira, eta horren ondorioa irakurtzen ari gara. Baina bat egiten dut, eta gero hitz egingo dugu, ez dut orain aipatuko, pandemiak ere pedagogia politikoa egiteko aukera bat eskaintzen digula. Ez bueltatzeko aurreko normalitatera, baizik eta eraldaketarako estrategia bat abiatzeko, eta nik uste dut, klase borrokaren ikuspegitik edo borroka sozialen ikuspegitik ere irakurrita pedagogia hori egiteko aukera dugu, sistemak eta estatuek irakurri zutelako 2008ko krisi ekonomikoak sortu zituen krisi sozialak eta krisi sozial horiek behintzat estatu espainolean eta frantzesean sortu zituen edo areagotu zituen oldartze sozialak eta eragin duen krisi politiko instituzionala ere bai, ez? Orduan, bueno, hau oso luze da, nik uste dut interesgarria da, rezentralizazio politikak nola eman diran, ez, liberalismoa eta prozeso neoliberalak indartu diren enean, ez, estatu espainolan tardatu dute gehiago, baina krisi politikoa berak ez duelako albidetu, ez, bi estatu espainolek, ez, bueno, hori luze da, baina nik uste dute aukera, eta hori izan behar du gure erronka, ez, bifurkazio momentu honetan, bai, nola baliatzen ditu, porque mai gainean daude orain dela eta Mirenek aipatu du, zaintzak hartu duen, estatua berak politika publikoan ezinbestekotasuna, globalizazioaren arriskua, birlokalizazioaren beharra, osea, badira ere eztabaidak ez daudenak bakarrik eraldaketaren aldeko sektoretan eta guk eragin behar dugu, bestela horien norabidea, erritmoa eta irizmena beste batzuk, ez? Ba, justo hori galdetu behar nizun, eta egual asizu eraldaketaren, ez, edo arnasa hartzen usten diguten sare horiek, nondik eta nola, eta hori dela burrean. Bai, bueno, hau, bai, zeren, eske galdera nik esan behar nuen estatu bat, bai, eta esan behar, banatorni UEU-ko, ez, kurtso horretara esatera gure sarea dela estatu bat, begiratuko naute, ez, hemen dator ezkera bertzalea, ez. Orduan, baina, funtzean, bueno, gero hitz egingo dugu, ez, baina nik nahi nuen pizka bat azpimarra egin bi elementu horietan, ez, alde batetik
ostia, azkenengo krisiak, baina aurretik egindako lana, ezin da ulertu gertatzen ari dena, austeritatearen kontra zegoen hegemonia soziala ulertu gabe, eta ez daki zeinek esan du ere bai, ez? 2008aren testu inguruan, bazeuden aldaketa estrategiko estrukturalen inguruko eztabaida, ondoren bigarren maila batera gelditu zirenak, nagusitu zirelako gehiago ongizate, bizi baldintzen, ez? Loturiko planteamendu taktikoagoak edo bueno edo urgenteagoak jendarte sektore batzuentzat, naiz eta ez izan urgenteenak igual, ez estrategia aldatzaileetan, ez dakit eztabaidagarria da hori, bai? Baina bueno, nik uste dut testu inguru zer, osea, badugu aukera pandemiak egin duena, bueno, ni naiz pentsatzen duena pandemiaren ondorioak oraindik bai sozialki balore eta ondorio sozialetan eta bai ekonomikoki igual ezin ditugula guztiz aurre ikusi eta ez daudela determinatuak ez da ere. Osea, guk egingo dugunaren lanaren arabera norabide bat edo bestean eragiteko, bueno, aukera izan dezakegula, baina orain bizitzen ari garen momentu soziala bada ere azkatasunarena eta oporren ezinbestekotasunarena, ni pentsatu nahi dut etorriko dela beste bat ondoren, bai? Nun berriz ere pandemiaren hasieran bueno, izan genuen kontzientzia hartze hori sozialki lantzeko aukera gehiago egongo dela eta horretan iruditzen zait bueno, ezinbesteko aukera dugula sektore publikoaren garrantzia azpimarratzeko eta borrokatzeko, sektore publikoa ulertuta Euskal Herrian halako, ez, sektore publikoak izan ditzazken definizio eraldatzaileekin parte hartzen ikuspeitik, beti gora komunitarioa, osea, ez naiz luzatuko horretan. Baina politika publikoa eta sektore publikoen aldarrikapena eta horren kontrolaren aldarrikapena edozein transformaziorako ezinbesteko giltza eta gakoa dela iruditzen zait, edozein transformaziorako eta jendarte beraren demokratizaziorako, eta iruditzen zait hor dugu borrokatu beharreko babes esparru bat. Eta horrekin batera, nik uste dut, herri honetan azkapen prozesua bera esango genuke edo burujabetzaren aldeko estrategia politiko baten aukerak irekitzen du haustura konstituienteak eraikitzeko aukera. Eta beste estatu batzuetan izan daitezkenak resilentziarako edo zarra berritzeko eztabaidak eta prozesuak gurean hartu dezakete haustura politiko eta sozial berrietarako aukera, ez? Orduan ikuspegi horretatik nik esango nuke, bueno, ba hori ere badela gudugun babesare bat, baina oso ikuspegi estrukturaletik ez dakite erantzun dudan zuen, bai? Bai, segurazki erantzun du sortuko militante batek erantzun beharko lukena, bai? Baina, bueno, hori naiz, hori naiz. Bueno, egia esan nik ez eta erantzungo zerke mate egiten arnasa, edo Cesarek ematen arnasa, baina bai, bueno, nire arnasgune nagusia den mugimendu feministak ze eztabaida dakagun, zaintza krisian identifikatzen ditugun hainbat elementuri aurre egiteko. Eta bueno, gure ustez bai zinbestekoa da zaintza politika batean pentsatzea, transizio politika bat bezala. Eta bueno, ausartu naiz jartzera lau helburu nagusi, bueno, beti helburua jartzea da pixka bat hola, baina bueno, batetik bueno, zaintza ez desakonduko, bai, baina bueno, zaintza lanak politiko eta ekonomikoki aitortzea, bigarrena izango zen zaintza lanak kolektibizatzea eta era justo batean banatzea, elkarrekikotasun eta birbanaketaren printzipioarekin, hirugarrena zaintzaileen bizi eta lan baldintzak duintzea, eta azkenekoa arreta eredu askatzaile bat martxan jartzea. Horretarako hiru nozio giltzarri edo bueno, edo hiru nozio garrantzitsuak irutzen zaizkigunak, bata egotea gorputzari errotuak, gorputzari errotuak alegia guztiron eskura egongo den zerbait
edo euskal herritar guztion eskura egongo dan zerbait unibertsala, ez, izango dana, aitortuta, bai, gorputz bakoitzak, dakagune singularidadea, eta momentu bakoitzean, dakagune berezitasunak. Bale, bigarrena izango zan, tokian errotua, eta nik uste, hasi behar degula pentsatzen, udal mailan, herrialde mailan, euskal herri mailan, bai, nolako egiturak nahi ditugun, auzoetatik, herri txikietatik, nola hasi, ez, hori guztia antolatzen, baina hasi behar degula hemen, bai, ezin degula pentsatu, bueno, edo neri behintzat iten zait imposiblea, pentsatzea sistema, bueno, asko zaundiago batean. Eta gero izan behar dula publiko komunitarioa, ezakit publiko komunitario kooperatiboa ere momentu baten sartuko nioke, porque, bueno, badago, ez horre, bueno, indar batzuk, badaude, hortik batzuk sartzue komunitarioaren barruan, bueno, jo que se horre ez nahi sartuko ni. Baina, bueno, irutze zaitelako, asko pentsatu degula edo pentsatzen degula publikoan, baina zaintzaren alorrean ezinbestez pentsatu behar degula ere komunitateek izango degun papera. Etxean eta administrazio publikoaren artean dagolako utxune bat momentu honetan ez gehan nahi betetzen, hori betetzeko demokratizazio ariketa bat iruditzen zaidalako eta buruk jabetzan aurrera egiteko bueno, ezinbesteko elementu bat, eta erantzunkidetasun kolektiboa ere sustatzen duelako, ez? Hitz egiten ari gea zaintzarako eskubideaz, eta derrigorrez danok zaindu beharko genuke, bale? Lenguan labeko mintegen, esaten du, zaintzeko ordu maksimoa, ez? Eta Amaia Perez de Orozok erantzuten zion, jo, eta ordu kopuru minimoa jartzen badiogu, no? Porque batzuk, claro, eske batzuk ez du ezer zaintzen, osea, da, dira justize privilegiatuak, ez? Bueno, gustatu zitzaiten pixka bat, hori, ez? Ordu niretzat, zaintza politika hauek transizio bezala, ez? Ba, bueno, larrialde egoerei eta bueno, ba, guztion ongizaterako, ez? Politika berritzaileak markatzearekin batera, uste, ekonomia feministak proposatzen digune begirada zabalago hori ere, horretarako ere balio digutela, ez? Eta, bueno, ba, berriz ere Amaia aipatuz, baina, bueno, Amaia eta beste batzuk, bai, ba, uste, zaintza politikak itxasargi bat bezala funtzionatu lezaketela, ez? Eta bueno, niretzate zaintza politika horiek lotzen ditute guztiz, ba, burujabetza feministarantz joateko, ez? Baina hemen dazkau galdera batzuk, ze zaintzaz ari garen, zertaz ari garen, ze erakunde publikoei buruz ari gean, ze sektore pribatuak funtziorik izango duen, ez duen izango nola alboratu, komunitateak nola eraikiko, nola artikulatuko ditugun, horren inguruan, ez, ba, ze militantzia eredu, ze subjektu politiko, gure ekintza politikoaren nola ulertzen degun, joder, baldin bagaude 24 ordu, pum, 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 ez dugu zainduko inor, ez da gure burua ere, ez, orduan, bueno, neri horrek, ba, kezkatzen hau, ez, adibide txiki-txiki bat, sare herritarrak sortu zianean konfinamendu garaian, ez, batzuk atea duten ondorioa da, sare horiek artikulatu zianean, ohituta zeuden, osea, ez, jadanik aurretik artikulatuta zeuden militantez osatuak askoz azkarrago deusestu diala beste batzuk baino, ez, denok bueltatu geha gure lehenokora, gure militantzia politiko nagusira, ez, eta aldiz zaintza sare horiek artikulatzeko, ba, ez dakagu hainbeste zea, ez. Bueno, neri horrek egintzin hola pixka bat klik, ez, gure ekintza politikoa ere, ba, nondik ulertzen degune. Bueno, rebisatzea beti dago lan, ba. Ez du da, ez? Bai, bai. Eta kipa? Ari da? Bai. Bueno, bat titularrak, ez? Ba, nondik eraldatu, bueno, pixka deskonfio, baina, bueno, zemaz. Eta nondik eraldatu hori, ba, bueno, itzegin da, nik bai azpimarratu nahiko nuke, jazta laukera bat, ez, eraldatu ales, baizik, eta kontua da nola, eta ez nago hain konbentzitu, eta danok berdinez hitz egiten ari garenik, eraldaketa hitz egiten dugunean, edo
sostengarritasuna eta iraunkortasuna hitz egiten dugunean eta guzti hori, bai? Osea, badaudela hor diskurso desberdinak eta matizak oso importanteak bihurtzen dira. Badaudelako marko batzuk Europatik handatozenak, guri adibidez elikadura buru jabetzan zuzen zuzenean eragiten digun farm to fork estrategia adibidez, bai? Eta badaude kimenak, ez? Martxan jarri direnak. Ni aipatu nahi nitun, eta ez nahi sartuko, baina desazkundea ikuspegi bezala, porque ez da, azkenean, teoria ekonomiko bat, baina bai da ikuspegi bat, zer ekartzen digun, ez? Paradigma kulturalaren aldaketatik, uste dute oso importantea litzatekela, honetaz hitz egitea, mugataz hitz egin nahi baldin badugu, ez? Horrek zer suposatzen digun, nondik abiatzen garen bakoitza, banaketaren kultura eta zaintzaren kulturari dagokionez, ekonomia sozial eta eraldatzea iruditzen zaidala beste titular bat, badauzkagulako ekonomia azken finean da erabaki sozial bat, nola antolatuko garen, eta zentzurretan uste dut, badauzkagula aterki oso interesgarriak eta parametro oso interesgarriak ekartzen dizkigunak, eta horri guztet proiektu berriak egituratzen ari dirala, irizpide, bueno, plantatzen ari garen logika horrei erantzuteko, ez? Agroekologia da apur bat gure referentzia, horre bakarrikan aipatzea, nolabait agroekologiak ere badituela irakurketa edo ikuspegi desberdinak, eta gu bagabiltzala agroekologiaren ikuspegi feminista edo zutabe feminista landu beharko litzatekela, agroekologiak ere ikuspegi patriarkal bat ere baduelako, eta zer hitz egiten dugu, agroekofeminismoa hitz egiten dugunean, gure proiektuetan eta gure sareetan, eta hori ere teorizatzen ari gara, eta partekatu dugu ekonomia feministako kongresuan, baina jarraituko dugu, baina behintzat hori aipatzea titular bezala, ez? Hor badauzkala elementu batzuk, lanari lotutakoak, violentzia estrukturalari lotutakoak, gure autonomiari lotutakoak, eta bizitzar digunean jartzearen ingurukoak. Bide horretan, aipatu dituzue bagako batzuk, ez? Gupa ibiltzen dugu zertarako, ez? Zertarako eraldaketa hori, eraldaketa horren bidea zein da, ze elementu ditugu, ez? Agroekologiaren ikuspegi batetik hor bide horretan hainbat elementu aipatzen ditugu, lurra, nekazaritza eredua, erosketa publikoa, dieta, erreleboa, errigunean, lehenengo sektoreko erreleboa, baina sareetaz hitz egin behar gendunez, nik fokoa ekarri nahi izan dute erlauntza horretan, gobernantzaren abaraskara, eta nolabait, gure ikerketetan landu ditugunak eta egin dugun berrikusketa eta esperientzia sistematizatu ditugun esperientzien arabera ikusten dugu gobernantza hitz egiten dugunean, elikadura sistema alternatiboetan badaudela hiru zutabe edo, ez? Bat da, ni ez nahi oso teknologiaren aditua ez da aritua ere, baina hola definitu ditugu, ez? Hardware bat edo lotura daukana antolaketa, zenolako antolaketa egitura dituzten gure sareek, zenolako boterearen banaketa ematen dan antolaketa eredoietan, eta ze dinamizazio mekanismoak jartzen ditugu martxan horiek antolatzerako orduan. Gero, beste zutabe bat, gehiago kapital sozialarekin ero lotutakoa, oda, nola eraikitzen ditugun harremanak, konfiantzazko harremanak, eta nola gogotatzen dugun hor, eta baita ere gure komunikazio sistemak zenolakoa diran kapital sozial horretan. Eta gero, hirugarren zutabe bat, nola baite eskala jausirako iruditzen zaiguna, klabea bihurtzen dena, gure sareetan, eta da, maila anitzeko aliantzak eraikitzen ote ditugun, eta zenolako ere esku hartze instituzionala egon behar duen horrez. Hau, hainbat variablekin lotuta badugu, baina apur bat baita ere gure sareetan ere, nola pentsatu behar ditugun gure sare horiek, ez? Nik hainbat argazki dokarri ditut, eta adibideak esateko, ari gara, ari garela, bide horri horretan daudean hainbat esperientzia modu kolektiboan eraikitzen ari garela, hemen gehiago erreleguari lotutako eta lurraren defensari lotutako esperientziak, lur zaindia, edo trebatu, edo estatu mailan interbegaz eta arreta proiektuak ere, eskualde desberdinetan eta estatu mailan ere saretuta badagoen agroekologiaren inguruko hiriak, hirien sarea eta bertan parte hartzen dut ere Baztan eta Orduñak, nolabait ere ikaspen prozesu bate martxan jartzeko, eta zenbateraino batzutan horiek bihurtu daitezken pegatina batean, edo zenbateraino benetan prozesu eraldatzaileak, ez?
baserritarrak ere nola artikulatzen diran, eta horre galdera jarri da mai gainean sujetoarena, ez? Zein da sujetoa elikadura buru jabetzan? Ez? Da galdera neko potoloa daukaguna mai gainean baita ere, baina bueno, horre ere artikulazioak eta hemen ematen diran gobernantza ere dut azeritzen dezakegu, eh? Baina hazien inguruan sortu diran esperientziak, ba, sektorearen sujeto horren eraikuntzan dauden erreferenteak, bueno, eta hor zer gertatzen zaigun artikulazio horretan, konsumotikan eraiki diran esperientziak, ez? Ba, segurako gutako askok hemen parte hartu izan dugu, bai hegoaldean edo iparraldean, niko uste dut hau badala garaipen bat, ez? Eskola jantokian hegoaldean, erkidegoan lortu dan edo lortu leiken urrengo urte hasierari begira lortu daiteken dekretu publikoa eskola jantoki begira, hori da 15 urteko borroka baten ondorio bat eta da borroka sozial bat, ez da borroka noski bestelakorik, eh? Ba, ikuspegi feministatikan ere egindan ibilbidea eta sortzen ari dan erreferentea, formazioetan eta formazio politikoetan eta hausnarketetan partekatzen diranak, leku desberdinetatik, ez? Nola irigian saioiek eraikitzen, COVID-aren garaian gertatzen diran oso borroka edo errealitate desberdinak, ez? Zer gertatzen ari dan Arabako tomatekin, edo zer gertatzen da Nafarroako beitegiekin, edo aldiberian sos nekazariek kanpainarekin lortu gendunean azokak irekitzea, ez? Nola baita, ez? Bueno, eta hainbat borroka lurraren defensan, eta hau dana aldiberian gertatzen ari da, ez? Bueno, guretzako bai izan da lurra herriari deika, argiarekin egindako kanpaina, bueno, bai izan da modu bat subjekto politiko horretan elikadura buru jabetzari lotuta, bueno, inoiz batu eztan anistasun hori eman da, eta bueno, nik uste aurrera paus hori ere balioan jarri behar da, ulertuta zenolako, bueno, zailtasunak egon daitezken daikuntza horretan. Baina bukatzeko esan nahiko nukena da, sareen inpaktuak garrantzitsuak direla, baina bueno, beste hainbat erronkak ere baditugula, ez? Eta bueno, gako batzuk aipatze alda isteko titular bezala, apur bat, erabat ados, aipatu duzuen arekin, ez? Sarearen eraikuntza horretan gobernantzak nik uste dut hartzen duela zentralidade garrantzitsu bat, eta hori nola ezaugarritzen dugun, eta nola benetan paratzen garen horrei begiratzen, nola eraikitzen ari garen gure sareak. Eta horietarako prozesu demokratizatzaileak izateko desfamiliarizazio eta desmerketalizazioaren ikuspegi batetik, kolektiboan egiteak, zer esan nahi du kolektiboan egiteak, eta hor nola kuestionatzen ditu gure privilegioak, ikuspegi sistemikoaren inguruan eta buru jabetzaren ebaki puntuak non ematen diran, bueno, nik horren inguruan itzegin nahi nu, baina, bueno, ez dago denborarik, horiek praktikatik, lurraldetik eraikitzea, ez? Eta horra, agenda komunak nola bidegurutze horretan nola formulatu, eskala jauzi hori niko katuko nuke meso maila horretan, leno gorkak ere aipatu edo zuen taldean, ez? Komentatu izan dezuenean, ez? Makro hori, esakosa eskandalosa, amaiak ere aipatzen duen hori, ez? Ba, haundigile egiten zaigun hori nola abordatu dezakegun, eta nik uste dut askotan gure proiektuak maila meso horretan eragiten dutela, ez? Mikroan eraikitzen ditugu proiektuak, baina saretze eta buru jabetza hori maila meso horretan dago, eta hori abordablea egiten zaigu, eta nik uste bizigarriagoa ere badela, ez? Eta hor kokatu genuke eskala jauziaren dimentsioa edo, ez? Eta bukatzeko galderak, ez? Gero taldetan edo egongo gara, ni bota edo nere kezkak edo nere galderak arratsaldean edo, ez dakit, ez? Arratsaldean da. Eta da, egunerokotasunean, meso horretara iristeko, gure egunerokotasunean dauzkagun baliabideetatik abiatu behar gara. Eta orduan, zein leku dauka elikadurak, eta nik uste interpelatzen gaituela hori danoi, modu individual eta kolektiboan, zein leku du elikadurak gure egunerokoan. Eta zenolako parte hartzea dauka da nor, nire frigorifikotik hasita, nire herriko elikadura estrategiara nio, ez? Hor nola kokatzen da edo ze garrantzia edo izaera daukan elikadurak. Zein da subjektua, nik uste eta
Eta honek min batzuk ere astintzen ditu, baina nik uste importantea dela baitare galdera honen aurrean kokatzea eta gobernantza aldetikan nola erikitzen dugun subjektu hau. Eta zein da hor, ez, ba, benetan erreleboari usteko erronka horrei, daukagun kosmobizioa, nekazaritza eta elikadurari begira, behar dugulako hori, eta gaina modu bizigarrian egiteko erreleboa, ez? Eta gero, niri beti pixka tarrotza egiten zaitena, baina iruditzen zait ikusita, ba, Europatik eta diru laguntzak eta gure egunerokotasunean teknologia hartzen duen presentzia ikusita, eta movida guztientan teknologiak zer rol auki behar dauen, ez? Pixkat hori ere, nire kezka ere bada, ikusita, ba, lehen hitz egin dugu, ez? Belaunaldien arteko etenaldi hori, ez? Eta nik uste teknologia aldetikan ere hori gertatzen da, badagoela hor arrakala bat, eta nik nahi dut jakin, ez? Ba, ba, beste belaunaldi batzuk nola ikusten duten hemen kokatu behar dugula eztabaida hau edo galdera hau, ez? Teknologiak zer rola euki behar duen. Eta hor utziko nuke, eskerrik asko, eh?